gora bera 30 pertsona voluntarioak guztia prestatzeko. Gainera, etortzen dira kanpotik, batez ere Orozko eta Alariotik etortzen dira 12 pertsona ingurua laguntzeko gero zerbitzatzen jendeari. Eta beti bezala, gero eta arraskatatxua izan da bada, eta aurten adibidez, saldu ditugu tike guztiak 26 minututan. Gogoko jaiak kofradiaren ingurunean ospatzen dira, beti bezala. Eta dana ia prestatuta daukagu, eta honegin, hemen egongo gara, agur!